haur minbiziaren nazioarteko eguna. Zaindu ditzagun minbizia duten adingabeen eta nerabeen emozioak. Datorren otsailaren 15 haur minbiziaren nazioarteko eguna da. Egun horretan, minbizia duten adingabeen eta nerabeen eta haien familien osasun fisikoa eta osasun mentala zaintzearen garrantzia nabarmendu nahi dugu. Diagnostikoaren unetik, haien bizitzak azkar aldatzen dira, eta egungo bizitzara egokitu behar dute, ospitalean ingresatu, eskolara joateari utzi eta lagunak ez ikusi. Horrek, sentimendu negatibo asko eragin ditzake, hala nola, beldurra, larritasuna, tristura edo amorrua. Horregatik, garrantzitsua da hitz egokiak erabiltzea haiei laguntzeko. Tratamendu medikoaz gain, arreta psikologiko espezializatua behar dute. Egoera horiekin bizitzeko behar duten laguntza eta babesa emateko. Eskerrik asko psikologoei minbizia duten adingabeen eta nerabeen emozioak zaintzeagaitik. Ikastetxeek eta ikasleek asko dugu emateko minbizia duten adingabei eta nerabei eta haien familiei. Animo mezuak bidaltzea, hitz egitea, jolastea edo besterik gabe uneak partekatzea bezalako keinuek alde handia markatu dezakete eta irribarre egiten lagundu. Gaur, gure laguntza mezuekin, urrezko begizta hauek egiten ditugu. Haur minbizidunei esateko hemen gaudela haiekin batera aurrera egiteko. Eskerrik asko familien ahotsa entzuteagaitik.